Bueno, atzaldeon. Arrastion. Arratsaldeon. Zelan zabize? Nahi kondo. Ba, ben ondartzan ikuste duzu. Egiz Eta esan... zurpeko tablak atzean, ez? Hori da. Hori. Egiz esan, aste honetan apurtxu bet, animo das raro, Guztize ez da normala. Baina, bueno, hobeto, se lleva, ondo. Ba, egointzat paseo bat emateko aukera, edo kirola egiteko aukera ere egon da, eta, bueno, gaitzerdi. Eizue, pixkatolako aurkezpen azkar bat egingo dugu, motz-motza eta bakoitza berea, bostok, eta gero ekingo diogu, zeintzuk izango diren gure aukeratuak, edo zeintzuekin zein taldeekin arituko garen egun hauetan lanean, ados? Bai. Lehen garitz zuzeo batzi adibidez. Vale. Bueno, neko keratu zetesenak izan die... Lehenengo aurkezpen txiki bat, aurkezpen txikitzu bet, bale, barkatu. Bueno, ni aritzen dio lanaz, musikarize eta bai aktore lanetan ibilina zena, eta ez dakiz zerra izango esan. Ba, nahiko, Ilenia, zuzeo. Kaixo, ni Ilenia Baglietto naiz, aktoria, dantzaria, kanta behitzen dut, eta, bueno, ni biliko naiz, batez be, interpretazioa behitzen, eta dantza puntuak behitzen dut. Xabi, kaixo? Kaixo, neu sabijunaz, neu musikarienaz, da batez behiriko naz musika taldeakaz eta bakarlariakaz, eurei aldoan laguntza emoten. Joldi, kaixo? Kaixo, bueno, ni Joldi Beristain naiz, abeslari eta aktorea, edo, bueno, saiatzen naiz. Eta, gogopia batekin etorri naiz. Eta gainera ikusentzunezko komunikazio ikasten ari zara, bai, bideoak eta kalitatea nolakoa daukaten ere neurtuko duzu? Bueno, saiatzen naiz, ikasten nabil. Eta azkanen nik neu, hau gaitza alegria, aktorea, eta ni ere, beste lan batzuak neurtzen ibiliko naiz, edo gidatzen ibiliko naiz. Eta hortxe gure boston aurkezpena, eta esan dakoa, lan batzuk egon direla, betiko lez, ez perraza izaten finalera pasatuko dinak hautatzea, hautatu ditugu, eta, ibiliko gara egun hauetan zehar, aukeratu ditugun talde edo bakarlari horiekin lanean, konkretuki, maiatzaren 25 arte, ze maiatzaren 25ean, bakarlari edo talde bakoitzak bere proposamen hori, bigarren hori, bidali beharko duelako, eta hortik ja, erabakiak eman beharko ditugu. 4 sari daude jokoan, 2.000 euro guztira, 4 sari 500 eurotakoak. 2 junior kategorian, eta beste 2 senior kategorian, hortaz, ez daukagu lan makala, aizue. Oso ondo gaitz! Ilenia, hasiko gara zure hautatuekin, adibidez? Bai, nola ez. Bueno, 5 talde aukeratu ditut nik. Hasiko naiz juniorrekin, bale? Orduan, nik aukeratu den lehenengo juniorra lantzeko, lan egiteko berarekin da Julene. Zergatik, Julene gimnasia ritmikoa egiten du bideoan, eta, nire bai aritu naiz, gimnasia ritmikoa egiten, ere gazte aroan, eta orduan, nik... Neska gaztea zara oraindik ere. Gaztea zarela oraindik ere. Bai, gaztea guan nintzanean, ugaiz. Eta, lagunduko diot gimnasia atletik oso ondo dago egiten duena, oso kualitate handiak ditu, baina bai nahi diot lagundu bideo edizioan, adibidez, euskera sartzen bideo horretan, nahi diot bueltatxo bat emon bere bideoari, ze pixkat zikin dagoela uste dut. Orduan, horretan ibiliko gara lanean. Urrengo juniorra da Jerai Magoa. Jerairekin egingo dudana da, eszenatokia ondo erabaki, ze bera ateratzen adibidez, bere telebista, bere amama telebista ikusten duen bitartean, ama edo aita, eta klaro... Igual akazia ez ikusten egongo da. Eta klaro, gauza horiek zikintzen dute pila bat egiten ari garena, orduan lagunduko diot horretara. Ikustera berri non jarri daiteken, eta abar. Eta ondo prestatu behar du berak esan behar duena. Esan edot, argi uki behar du zer esan behar duen. Euskera egokia erabiltzen, orduan guzti hori prestatzen ere lagunduko diot. Eta gian igual musika erabiltzen, hori ikusiko dugu poliki lan egiten goazen einean. Eta junior aldetik horiek biak, eta gero dauzkat 3 senior. Lehenengo seniorra da Itxaropena. Asko gustatu zait egin duen bideoa, baina uste dut ahotsari, kontakizunari, kolore desberdinak emango dizkiogula. Interpretazio aldetik lagunduko diot. Gero, urrengo seniorra da Garazi Gutierrez. Garazik dantza egiten du bideoan, eta nahi diot lagundu
bai bideo muntaian, bai agian beste abestiren bat sartzen, eta nola sartu euskera bideo honen barruan. Zenaiz eta dantza izan, bide batez edo bestez euskera ere sartu dezakegu bideo horretan. Orduan, Garaziri horretan lagunduko diot. Eta azkenengo seniorra da Icepack. Icepack dantza egiten dute eta argazkia jartzen dituzte, orduan nahi dien lagundu pixkat argazki horien zergatia ulertzen, ze kanpotik ez da ulertzen. Orduan, saiatu behar gara argazki horien gainean historio bat sortzen eta horretara lagunduko diet. Bai interpretazioan ere sartuko gara pixkat, ze ahots bat daukat eta horretan ibiliko gara lanian ahalik eta hoberen egiteko, eta koreografiako zati batzuk ere garbituko ditugu. Orduan, horiek dira nire 5 aukeratuak eta haiekin ibiliko naiz lanean. Claro, kontua da, gu 5 garela, eta zuk ja 5 aukeratu dituzula. Hasiera baten 15 pasatu behar genituen finalera, eta 10 geratzen dira. Baina ez. Ze azken baten lehen komentatzen genuen, ez dela lan erraza izan, finalistak edo aukeratzea, 15 aukeratu behar baldin genituen ere, pixkat eskuzabalak izan gara, eta gehiago izango dira. Ez dugu momentuz aipatuko zenbat izango diren finalistak. Adibidez, Aritz, zu zeuk, zeintu dira zure 5 finalistak? Edo nortzuekin arituko zara lanean aste honetan. Nik elegi utozenak izen die lehenengoa Jare Torralba, itxonek endingot. Jare Torralba, asko guztia eslan idazten da ben, emoten dugu gusto asko dekola, ez da idazten da benien, eta bai bidizo, bai kolorik erabiltzen duz asko. Gero gauza bat, falte izen jatena da, igual, abotzien sentimendu apurbe gehiago edo, ez antzestie, baina sinestie apurbe gehiago, ez da? Osa, hori naturaltasun hori emotie, eta hori nik uste lortuko dugula lan enge. Osa, asko guztia ganera, esan jazten da ben, así que, urrengoa, naia mungia da, asko guztia beran agotza, bizio batzuk kendute, dano deko guzenak, holan da, nik uste dut asko lortu aldo gule. Gero ganea registro berezioa deko, ez da, tonu bajuetara heltzen da ondo, eta altuetan oso giro politxe dekoz, eta orduen horregaitxik elegi dut, batera nik uste dut asko lortu aldo gulako. Gero hortze... Naia mungia gainera sarritan aurkeztu izan da rapazankera, eta hor txaritzen da, eta ekinean, eta hor jarraitzen du, da eskertzeko egia esan. Bai, holanda, orduen langile izen da oso onden gogu. Eta, gero beste bidekotez, bat Xabi Gazingotena, hemen da gure Xabi, eta beragaz egingot hortzokerrak taldiegaz, eurekaz lan indedekot ja arrapasan geme bai harin hau, eta asko guztiaten eurekaz lan indiez, iruneska hori harmonize lortu alzune, edo zein taldetan esteko zune, eta cover oso politxekein arren, Eurepe bai sortuten hasi ziren kanta batzuk, eta nik uste dut hortik eroan aldo gule, ezta? Gehiago kanta originaletara, igual coverretara baino, ez dakit Xabi zer... Bai, ez dut jakin hori, ez dut jakin sortzaiak direla, bai, erabat, eurako kantuak egingo guz, ezta? Bai, hasi ginen, lan eitzen egon ginen nien, bai, hasi ziren kanta bat eitzen, eta oso politxe ganera, hasi que ez dakit hori gureko da nire, beste ere matala. Bai. Eta gero, azkena, beste laguntzaile moduen egongo gara Jolditani, diena noizean behin, eta niri asko guztiat, oso salaue da, originala, oso freskoa da, eta norrobeto Jolditani egun guztize algarak agabizena eta egun guztize sasak agabizena, holako proiektu eta aurrera atarateko, ezta? Bai, nik ditut Kriston gogoak, esan ikusi nuen egin zean Kriston Grazia, eta iruditzen zaitu zundu. Orduan, Aritz, egongo zara talde bat eukiko duzu Xabirekin amankomunean lanean, eta beste talde bat Joldirekin arituko zara amankomunean lanean, ezta? Hori da. Joldi! Bueno. Joldi, zureak, zeintzuk dira? Nik ditut beste 5, 5garren aia esan dute, así que, daukat Oiane Martin kantatzen du Espainetan odola eta egin zian Kriston Ilusioa, ze justo nik duela gutxi atera nuen gitarrarekin hor, etxean bakarrik eta batean izan zen como, konexion! Eta gainera asko gustatzen zait daukan goxotasuna kantatzen duen orduan eta hori, baina ikusi ditut igual, euki dituela, grabatuta,
dauden bigarren ahotsak igual daudela egiten beldur puntu batekin edo zalantza puntu batekin, orduan pues laguntzeko prest nago hor bigarren ahotsak egiten hobetzeko edo hori. Gero, bigarrena Naroa Iglesias, eta, bueno, iruditzen zait daukala oso mezu ausarta, ez dakit gainera kanta, aurkezten duen kanta oso polita da, ametsen inguruan, eta horrela. Eta, bueno, nik igual lagunduko nuke igual energia kudeatzen, ez? Azkenean dago hor pianoa jotzen eta kantatzen aldi berean, eta igual eukitzeko ibilbide bat ere zeran. Eta Mairekin ere bai, Mairik kantatzen du Aizea, eta, klaro, gertatzen zaiona da, dagoela bertsio originalean kanta, eta, klaro, orduan dago Einaute Lorritaren tesituran, eta Aizea heldu behar da, agudo oso agudoetara, eta igual, nik lagunduko nioke agian, minik ez egiten agudoetara heltzeko edo horrela, ez da erresa, azkenan ez da guretzako tesitura bat. Eta azkena, Janire. Eta, bueno, Janire kantatzen du errefuxiatuena, eta nik igual lagunduko nioke, azkenean, kanta dago eginda berez dueto moduan, ez? Osea, kantatzen dute Mikel Urdangarinek eta Izarok. Eta azkenean gertatzen dena da igual, bakarrak abestean, igual, kantak galtzen duela ibilbide apur bat, eta eman dezakela igual monotono. Orduan, pues, apur bat, hortik ateratzeko edo horrela ez dakit gogoak ditut berarekin lan egiteko. Oso ondo. Eta, Xabi, zeintzuk talderekin hartuko zara zu lanean? Euretako bat ja aritzek esan dago, alkarregaz ibiliko gara hortzokerrak talde horregaz, ni pentsaten eban, landuko genduela Espainiaton nola, baina aritzek esan dagoanean, euren kantuak hasi dela sortzen, niko sorgi daukat, ja, ez dakit, ja. Nik eurek ez dakit seguru izango da. Nik eurek ez dakit marroi baten sartute zen, ala ez? Baina neola zein eben, eta... Ja sartuta dago, hori jakinda, nik argi dauka zer eskatuko dutzean, beste gauza batzuk buruan eukidoaz, baina nik gura dute, sortzaia badagoz, nire zera da sortzea. Euren proposamenak eskaintzea. Bai. Gero bai, aukeratu dut beste biko bat, direla Oier eta Sandra. Oier eta Sandra bakoitza bere aldetik artista ikaragarriak dira. Oierrek joten dau pianoa, ni pianista naz, eta entzun dodanean Oier pianoa joten flipau indot, oso sentimendu handiko pianista da bera. Eta Sandrak bere aldetik oso agotz berezia, oso agotz potentea dauka, baina ikusten dut, ez dakit distantziagatik edo, bien arteko konexioa landu beharko dugula, ezta? Apur bat, piano eta agotza, alkarregaz, badakigu alkarregaz ezin gara lagun, baina emon behar dago, apur bat, alkarren ondoan gagozala, eta nire ustez, hori da gehien lagundu alde utzedana horrek bieri. Gero, beste bakarlari bat, asko gustau jatan bakarlari bat, bera da Itxaro, eta Itxarok aukeratu egin dau, niri gustaten jatan abesti bat, asko da Berri Txarraken bigarren eskuko amets, Kriston kantutzarra, eta oso berea egin dau ganera, oso personala egin dau, abotzean sartu dauz giro batzuk kantuan ez dago zanak, bere terrenora eloan dau, eta asko gustau jata hori. Egia da era berean, ikusten dela apur bat gitarran pentsaten dagoala. Eta hori gura dotzat kendu apurtxo bat, ez? Gitarran zentrau barik agotzean. Landu gitarra ondo, gero ja burua bakarrik agotzean eukideien, ezta? Eta gero beste bakarlari bat, tankero horretakoa, baina askoz gogorragoa itxuran zikeran badabe, bera da June Gutierrez, ez? Onerik gauza bera, ez da beste motatako artista bat da, behintzat itxura aldetik eta ze irudi emoten dauan, baina gauza bera pasaten jago, ez da? Oso arduratuta ikusten dut bere gitarran, eta gura dut hori ahaztutea. Ze oso ondo abestuten dago, oso mezu polita dauka abestiak, eta gustauko jatan hortan zentratzea, gitarran ze akorde eta ze egiten dagoen zentrau barik, ezta? Eta neure askanekoa da Ariane Herrero, beste bakarlari bat, beste gitarrista bat, eta
oneri ikusi dautzat, naiz eta oso artista ona da, oso kompletoa da, bai gitarra aldetik, bai agotz aldetik ikusiot, bideoan apur bat hobetu aldauela. Joldi dabil ikasten hon ikusentzunezkoak, nire garaian ikasi nebazan, bai, ez dakit zein puntura arte eukiko dazan astuta, bai, agian hori hobetuta, produktuak asko hobetuko da, bai, dudabarik. Horretxek dira, zuk landuko dituzun taldeak edo, izostuta nago, ez da? Bai. Onja ez. Orain uste dut. Vale, nik komentatu behizuet, zeintzun diren, nire dituko naizen beste 5 taldeak, alde batetik Txinpartak, junior kategoriako talde bat izango litzateke, kuadrilla bat da, antzeslan performance antzerako bat da eskaintzen dutena, eta, hor gauza politak daude, baina akatz txiki batzuk ere badaudenez, hori fintzen saietuko gara. Bestaldetik, dago beste junior kategoriako beste mutiko bat, Gotzon deitzen dana, horrek kantu proposamen bat dauka, egia esan pare bat, bideo bat baino gehiago aurkeztu ditu honek, beraz, finalera pasatzea ere lortu du, eta muti honi ere ibiliko naiz bere proposamena hobetze alde hortan. Mizarne, Arrapazankeko beste hainbat urtetan aritu izan den beste neska bat, bakarlari bat, dantzaria, senior kategorian arituko da Mizarne, eta Mizarnek egiten du dantzatzen dudan bezala, pupurri luzegia aukeratu du niretzako, baina materia prima bikaina dago, beraz hori fintzen saiatuko gara, badakiz ze materia dagoen hori. Bestaldetik Perfecta, Madalein Perfektua dago baita ere, senior kategorian, beste edizio, hainbat edizioetan aritu izan da lanean, irabazi izan du, eta, honek ere kriston materia dauka, dantzan arituko da, eta esan dakoa, fintzeko badaude gauza batzuk, baina dantza, bi proposamen, bideo bakar batean, bi dantza proposamen ezberdin egite ditu, niri neuri bigarren alde hori gehiago gustatu zait, Kalean dagoena, ezta? Bai, eta behar bada hortikan perfilatzen jarraituko genuke edo. Eta azkenik, junior kategoriako beste bakarlari bat, Omnia baita ere, dantza, eta honi ere lagunduko diot, bere dantza proposamen hori hobetzea aldera. Eta hauexek izango dira, guztira, 23 talde izango dira, ez 15, ez 25, baizik eta 23 talde izango dira gurekin arituko direnak lanean, eta kuadrilla, gogoratu, maiatzaren 25erako euren bigarren proposamen hori bidalita izan behar dute. Hortaz, ordura arte hobeto esan da, eurekin lan egiteko tartea daukago, eta orduan bai euren bideoa bidali beharko dute, bigarren bideo lan hori bidali beharko dute, finalista hauek, eta behin ja maiatzaren 25ean epea bukatuko zaiela eta bideo berria bidaltzeko, gero maiatzaren 30 arte berrirokiko genuke tartea, zeintzuk izango diren irabazleak epaitzeko. Gogoratuko dizu berriro, 2.000 euro daude jokoan, 500 euroko 4 sari, 2 junior kategorian eta 2 senior kategorian. Kuadrilla, hausi izan da guztia. Gauza bat, niri gustatuko litzateke gauzatxo bat esatia. Esan, Ilenia? Beitu, egon ez pentsatzen, zer iruditzen zaizuen zueuei. Baina oso interesgarria iruditzen zait, nola, ez dauzkagun lehiakideak aurpegiz, ezin ditugun ikusi, nire iruditzen zait polita dela, bai igual, bideoa egiten duten proposamenaren barne, barruan, edo hasieran edo amaieran aurkezpentxo bat egitea. Adibidez gauza hauek, detailetxo hauek berak indako letra bat da, eta berak indako, bere abestia da, esan nahi dut, niri gustatzen zait jakitea, bere abestia dan, edo cover bat dan, edo zergatik erabaki duen, batzuk egin dute, baina ez denek. Eta niri iruditzen zait importantea batez ere guretzako jakiteko ere zeintzuk diren eta zergatik erabaki duten hori egitea, eta, batzuk igual aldute hori beraien espektakuloaren barruan sartu, ez? Ez dakit ze modutan, baina izan daiteke, eta beste batzuk erabakitzen badabe, hasieran, baina hori ere gu beraiekin lantzeko, ez dakit ze iruditzen zaizuen. Bide oso ondo, jakin barri hori zer gabizen baloratzen, ezta? Bai, oso idea hona dile, bai. Guai, txik, ez que egon aiz pentsatzen eta zaldo, komentatuko dut.
Bale, oso ondo, dauzkazuen lan guztiek, bintzat, egin dezatela sarreratxo hori, aurkezpena bakarlariak baldin badira edo taldeak baldin badira, aurkezpentxo bat egiten laburra, ez da dira lokeirik ilusatu ere, baina Ileniak esan duen bezala, aipamen batzuk egin ez baita ere, zergatik aukeratu duten lan hori, edo eta inkluso eurak eginiko lana, sormen lana baldin bada baita ere. Beraz, datu horiekin eta gero aparteko euren lanarekin, hau izan da guztia. Eskerrik asko!